arrastaka. Kate erdoildu berdinez lotu zituzten ezkerraldeko meatzariak, erriberako nekazariak, saregileak eta behen afarroak kolaborariak. Erdoldak nire azala ebakitzen du, aurrez milaka emakumeri erabakidien bezala. Sasi arteko amorru oiartzunak barroteak dolesten hasi ziren aspaldi. Sasi arteko oiartzunari heldu diote nire bi eskuek, gure bi esku, gure bi, lau, sei, amaika esku. Atzera ez begiratzeko autua, kaiola eraisteko autua, ez ditugu hemen giltzak nahi. Bihurtzera gatoz. Gu, kaiola eraistera gatoz. Zuaren inguruan bueltaka, zuaren inguruan danza. Murriskak talau harinak, dira bihotze zuretzat eginak. Nire oinek nahi lukete, dantzarik ederren ongi bete. Zuretzat nire maite polit, paregabea, sutagar maitasunez, natorkizu eskaintzera. Euskal Herriko herritar gehienok mendeetan zehar independentzia oihukatu dugu eta aldarrikatu dugu. Oraindik ez dugu lortu, baina lortuko dugun ez dut inolako zalantzarik. Borrokan lortzen da hori lagunok. Borroka da, gure tresna. Duela 80 urte zuen aitona monak, hemen eman zuten beren bizitza. Hemen, Durangon, bertan, bombardeatu zutenean, amartxoren 31an duela 80 urte, eta Gernikan bombardatu zutenean, 26an apirilean. Trintxeretan, kaleetan, etxeetan, umeak, andrak, gizonak, dena, elkar, baturi, hitz bakarra zuten, hitz bakarra, independentzia. Gure herria bera izan behar du, eta ez beste bat, ez Espainiarak nahi duena, ez Frantziak nahi duena, guk nahi eta behar duguna baizi. Edo zein mendetan izan da, bai 16., 18., 20, eta 21. Ere, tresna bat daukagu eskuetan, ezinbesteko tresna, geuk bakoitzak daukaguna, eta hori borroka da. Borrokak egiten du bidea, bidean egiten gera libre. Eta denon artean, borroka horretan, lortuko dugu herri askea, gure herri maitea, gure herria inoiz utziko duguna.
eta bihotzean daramaguna. Independentziaren aldarrikapena ezin da bakarrik egin, zergaitik. Independentzia soilik ez gaituelako eramango libre izatera, herri libre bat izatera. Independentzia sozialismoarekin bat egin. Sozialismoa aldarrikatu behar dugu. Sozialismoa, sozialisma soilik ideologikoa, ideologia horrek bakarrik aurre egingo dio kapitalismo basati homi. Ez gara zapaldurik bizi behar, gure duintasuna atera behar dugu. Hogeita bat garren gizaldian gaude erazteo, zuen gizaldea da. Nik asko egin dut, ez dut asko egin hobeto esan da, baina bide luzea izan da, ona, orain arte. Eta hogei garren mendetik hasita, hogeita bagarren ginean ere, zuei lagunduko dizuet bihotzez eta zuen ondoan egongo naiz. Zuek gazteok zerate, eta ni zuen gan begiratzen dut, eta niretzat adibide kardena zerate. Begira, ikastoletatetik ikastetxara, ikastetxetik unibertsitatera edo FP-ra. Bazen batek lana bilatuko du, beste batzuk ez, eta nora ordu, zer egin ondoren, masterrak batetik, master batetik bestera, zer egin, Euskal Herritik kanpora lan bila, zer egin, noa bialtzen zaituzte, zulo beltzera. Ez jauna, hori ezin da egin, zuen etxea utzi, zuen gurasoak utzi, zuen lagun artea, zuen bizitza hemen utzita, ez inora ere ez, hemen txegeratu borrokatzen, hemen jarraiki behar dut, deno, batekin, aurrera jarraiki, aurrera dikko. Bide bakarra, bide bakarra, pertsona, abertzale ezkertiar, euskalzale eta emakume bezala. Militante izatea da niretzat jaso nezaken titulurik ederrena. Militante izatea bizitzeko era dakar, era berezia dakar, eta postasunez biziko zerate, lagun asko egingo duzue, maitasuna biziko duzute era bete-betea. Eta bada jakingo duzue zerbait egiten ari zeretela mundu honetan. Ez zeratela sagar bat erori dena arbolatik eta ustelu egin dena. Baizik, zuek zerbait eginda alde egingo duzuela bizitza honetatik. Eta bitxartian, bitxarte horretan ere, egiten ez duenak, jakin dezala, maiteok, jakin dezazue, bakoitzak egin dezakena, bera bakarrik egin dezakela. Eta egiten ez baduzue bakoitzak zeuena, egiteke geratuko da. Egiteke, beraz, aurrera bolie, aurrera bolie. Borroka gogorra daukagu, latza daukagu, baina Euskal Herria, Euskal Herriaren aitortza herri bezera lortu behar dugu geu izateko. Bestela ez gara inor. Eta aurrera ekin behar diogu bide horretan. Hori da gure lehen pausoa beste herriekin elkartzeko. Eta herriak herria askatasunaren aldeko herriarekin batuta. Herri hau eta Europa hau aldatzeko ere. Ez galdu etorkizunaren bidea. Eta bihur zaitxeste formula bateko autoaren motorra, potentia eta azkarra. Ez da jungo, azkar joaten dena baino, potentia izan dadila eta elmugara hiltzeko. Izan zaitezte pertsona zintzoak, bakoitza bere buruarekin lehen da bizi pentsaturik, bere burua aztertu, zintzo izan bere buruarekiko, eta lagun urkoarekiko, eta izango zeate Euskal Herriarekiko. Deno,
zuek zarete ez etorkizuna, oraina zerate. Zuek zerate oraina, oraingo militanteak, oraingo euskaldunak, oraingo abertzaleak, oraingo sozialistak, oraingo eraman behar dezue, eta oraindik hasi etorkizuna egite. Gora Euskal Herriko gazte konprometituak! Gora estatu libre independiente sozialista! Gora gota gutarrak! Zorionak beste urte batez, milaka gazte akelarrearen inguruan batzeagatik. Urtean zehar, egunero egindako lan militantearen erakusleio den honengatik. Hiru egunez, milaka eta milaka gazte batu gara Zornotzatik Igorrera. Auzolana eta autogestioa oinarri. Txalo bero bat, sukaldean, turnoetan, gauetako segurtasun txandetan, kameren atzea, kabletako kontean, itzaldi eta taierretan, dutxetan, kanpinetan, eta beste milaka lanetan ibilitako guztioi. Ikusten ez den lan guztia egin duzuen hori txalo bero bat. Garaipenak ez du formula magikorik, baina asko du lanetik. Sugarren dantzan gabiltzalako. Independentziarako bidea zu txikiz argitzen dugu auzoz auzo, herriz herri. Eguneroko lan militante, umil, isil, nekaezin eta ederrean. Eguneroko lan isila 11 zu txikiren pizgarria da. Eta zu horiek mantentzeko lan nekezaz gain beste hainbat pizteko ardura ere hartzen dugu. Herri honen askatasunaren alde konprometitua gaudelako, militante politikoa garelako. Kalea da gure bizileku, gure barrikada, gure gordeleku. Militantzia politikoa da gure bizitzaren doinua, sinfonia. Asko afinatzeko bai, asko ikasteko eta hobetzeko daukagu. Baina ez dugu ekibokatzeko beldurrik. Pasioz bizi dugu borroka. Kontzientzia da aldaketarako lehen gakoa. Ekibokatuko gara gaur, badakigulako bihar hobe eginen dugula. Bihar ere hor, han edo hemen egonen garelako. Ez izan dudarik, bihar ere beldurri gabe esnatuko gara. Ernai gaudelako eta itzina goazelako. Bi antolakundeok nazio estrategiaren baitan, zubiak eraiki eta borroka komunak pizteko erronka markatu dugu. Euskal Herriko gazteok bide berean goazen gazteak gara. Horretarako elkar ezagutu, harremandu, eztabaidatu eta antolatzea ezinbestekoa zaigu. Gure bizitza ekonomiko, sozial, politiko eta kulturalaren gaineko kontrola izan behar dugu. Bizi ditugun zapalkuntzen parean, alternatiba gu aurre garera sinetsirik, botere espazioak eraiki behar ditugu eremu. Eutsiz aitzinatu daitekelako, baina soilik sortuz irabazi. Gero ariso, Euskal Herrian prozesu independentista bat martxan jartzeko autua egin dugu. Ahatik ez da edonolako prozesua izanen. Gazte eta herri boterea erdigunean izanen dituen prozesua baizik. Herria eragile politikotzat izanen duena eta ez dena inongo burgesiaren interesen mesedetara egonen. Euskal Herria aske bat nahi dugulako, zapalkuntza eta eskuetaziorik gabea. Aspalditik dakigu, Espainiar eta Frantziar estatuen menpean ez dugula etorkizunik. Esplotazioa eta miseria dira eskaintzen diguten bakarra. Holan, Rajoy eta gainontzeko putreekin euskal gazteriak ez du izaterik, ez da euskal erregimenekin ere. Espainiaren delegatua den Urkulluk beste behin ere Euskal Herriaren kateatze eta miseriarako kontratua sinatu du.
Ez gaitzatela engainatu. Erregimenak bizirik daude epaitegietan, multinazionaletan, komunikabideetan, eliza eta epaitegietan. Eusko Labelaren zigiluaz berdin-berdin esplotazio eta miseria da eskaintzen digutena. Argi izan dezatela, gaur ere ozen diogu, zuenak egin du! Tximeletak ez du sekula antzten, behinola arra izan zela. Gerezigorriek zuaitz adaska gazteak kororeztatzen dituzte gaur egun ere. Borroka zirkulu bat delako, edo zein puntutan hasi, baina sekula bukatzen ez dela. Argatik diogu, deus ere ez dela bukatu. Gazte eta errebelde, begirada zerunga, baina hankak lokatzetan izanen ditugu. Irudimentsu eta gaizto, irripare batekin hortzak erakutsiz. Herri hau, Gernika, Otxandio eta Durangoko errautxetan ito nahi izan zuten. Sartagudako Iobi komunetan lurperatu. Baina, frankismoaren gauluzeetan berpiztu zen Euskal Herria. Geroztik, asimilazio saiakera orori aurre egin diogu. Eutsi diogu eta zutitu gara. Suak bizturik dirau. Euskal Herri aske, sozialista, feminista eta euskaldunerantz jarraituzagun apelagaren inguruan demokatzen eta antolatzen. Suak rendantzak independentzia da. Gora eskatuta!